2006an bete ziren 40 urte Guardia Zibilak Mikel atxilotu eta torturatu zuenetik. Bide luzea izan da, baina azken urteetan Mikel estatu indarkeriaren biktima izan dela aitortzea lortu da. 40 urte, 40 ekitaldi, euri, haize, eguzki eta elurrak lagunduta. 40 aurresku eta alor eskaintza, 40 hamaiketako, 40 egia, justizia eta erreparazio eskaera. 40 urtez hemen jarraitzen dugu, etenik gabe. Lo que pedimos es que los responsables digan lo que... Nosotros ya sabemos lo que pasó, pero que lo digan ellos y que pidan perdón. Eso es lo que pedimos. Desklasifika dezatela, auziari lotutako informazio guztia. Dituzten dokumentuak ezagutzea, publiko egitea, ezinbestekoa da justizia eta erreparazioari bidea irekitzeko eta zigor gabetasunarekin amaitu ahal izateko. Eta Espainiako gobernuaren esku dago egitea. Jonengatik, Idoiarengatik, Mikelengatik eta Euskal Herrian tortura jasan izan dugun guztiengatik, gugatik segi dezagun bidea aurretzen. Egia, justizia eta erreparazioaren bidean, gora Mikel! Kaixo lagun, horrelako bideoak gustoko badituzu, sostengatu gure lana bazkidetza eginez.